guapo zaude. Zer da narratxa hemen da zer da elegantea, zenek esan behar dizu hain itxusia zehala, zenek marraztu digu kuadrantea, zein dau erotuta, zein da kabala, ilusio bat da errealitatea, eta gizonen bizio bat dena jaraua jartzea, norbeantzak horma bat da normalitatea, baina nik ez dut izan nahi normala, eta zuk ez dare, etzea lako hartalde ontako zifra bat, etzea sartzen trajen, gezurren saren, eroitzeie makina bat, goitik datorren papilla jaten, beldurren aurren, heldu makila eta guazen, pareta mila dauzkeuta gure paren, eta erresa ez dan arren, karetak enduta zaudenen, ai, ez dakizu ze sexy zauden, ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezala be, ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapa zauden, ze guapo zauden. Action man, zure matasun modelo Barbie bat zan. Ez dao generoi genitaletan, egitura mentala da bersartze zaigun gaztan. Horregatik jartze gaitu edietan, da danak die Barbie daken telebista eta dizkarietan. Zaiteztun aurran begietan, ez neien maitasunaren fabula ipuñonen hasieran, nortasunen banaketan, zubomanetan iman bakoitza bereziegan, nere ziketan dauden urrezko esietan, zure tiketak dauzken gezurrariketak, ta eredu bezala eukiditeun figura patriarkalak, pornografia izan da gure ziketa sexuala, hetero arau honen aizkoraka den espala, hau ez da gizarte naturala, eta ez du izan nahi, kapitalai alaxeko menizaio, dominazio sistema bereizketan jaio da, testikulo gutxigo eta sentimendu gehiago, gizonezko bezala utzi nahi get gure kaiola. Ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezala be.